Zorionak, danon artien lortu dauta danak ez, baina soka geixenak zabalik mantentzia. Elkarlana edarra izen da. Jarraitzu digun bide igualian. Batu zaitxez, baserritar gehiagoren sustapenaren aldeko aldarrira. Herri honek lantzeko lur geixau bihar ditu. Herritik, hiritik, landaremutik edo auzotik, eutsi lurrari. Egin dezagun bertako ekonomiaren alde, indartzu ditzagun gure azokak eta denda txikiak. Lortu ditzagun ekoizlea zein dendari txikientzako baldintza duinak. Bien arteko lanean oinarrituta, eta eraiki dezagun bertako herrigune duen kontsumo eredua. La reciente polémica que se creó a raíz de la orden del gobierno vasco de cerrar los mercados tradicionales y las ferias agrícolas y su posterior anulación, así como dedican 6 millones para la distribución de los productos de nuestro sector primario a las grandes superficies, que se replantee seriamente la capacidad que tenemos como personas consumidoras de elegir, y en este caso estamos solicitando que se elija producto de cercanía, potenciar el sector agrícola primario y una vez más cuenta con nuestro apoyo desde la Asociación de Consumidores y Usuarios Vasca. Tokiko administrazioek inbertsioak egin beharko lituzkete guretaraino iritsi diren merkatu plazak kontserbatu eta mantentzeko eta falta diren tokietan berreskuratzeko. Ekintza zehatzak behar ditugu eta horretarako gure bidea zein den argi dago. Elikadura burujabetzaruntz eramango gaituen agroekologian oinarritutako elikadura estrategiak behar ditugu eta baita ere politika publikoak eta hauek behitik gora eta goitik bera eraiki behar ditugu. Zazki barazki gara, Arabako bionekazaritzako taldea. Ohiko elikagai gehienak eskura dituzuen. Nekazaritza iraunkorra eta elikadura burujabetza da gure bidea. Indarrak bilduz aurrera aterako gara. Animo! Gauzak hobetu